Zabor kontratuak, langabezia, atzerrira alde egin beharra, ustelkeria, erabakitzeko eskubidearen ukapena, horixe da hauteskunde atarian Estado Espainolak Euskal Herritarroi eta gazteoi eskaintzen diguna. Eta zoritxarrez eta batzuen kontrako harin badiote ere, ez dago berau demokratizatzeko inolako aukerarik. Oraindik orain, erregimenaren zutabe izan diren bi alderdi politikoak, eta beraien marka zuri berria, jaun eta jabe dira. Eta hauen arteko koalizio handi bat da, estenatokirik ziurrena. Amorragarria benetan. Horren aurrean, gazteok orain eta etorkizunik izango badugu, egin beharreko bidea argia da. Estatu eta eredu ustela hauekiko menpekoak izateari utzi, eta estatu eta herri eredu propio naiz duina eraiki beharrean gaude. Zentzu horretan, aurrera urrats esanguratsuak egin ditugu azken asteetan. Gure osasunaren kontura negozio egin nahi duten lotxagaben aurrean, gipuzkoarrok zutik jarri gara denon bizitzaren defentsan. Bestetik, ekainaren bostean, gure buruaren gain erabakitzen hasi ginen Euskal Herriko milaka eta milaka herritar. Estatu espainolaren mehatxuak mehatxu, estatu propioaren aldeko bozkez josi genituen hautetsontziak. Norabide horretan, zita garrantzitsua dugu ekainaren 26. Hautetsontziak estatu propio eta duinaren aldeko boto ez bete beharrean gaude. Euskal Herria Bilduren aldeko boto ez alegia. Alde batetik ikustezaten guixia erazten alegindu balin badira ere zutik jarraitzen dugula. Ez gaituztela gelditu eta ez gaituztela geldituko orain eta etorkizun duin baten eraikuntzan. Bestetik, aukerarik balego, aukera hori Euskal Herritarren interesen defentsan baliatzeko. Euskal Herria Bildu baita Euskal Herritarron eta Euskal Herriko gazteon interesak erdigunean kokatzen dituen eragile politiko bakarra. Honen bestez, berandu baino lehen Madrilera bueltatu beharrik izan ez dezagun, ezinbestekoa da Madrilen ere ordezkaritza indartsua izatea. Horregatik, ekainaren 26an bozkatu Euskal Herria Bildu.